indarkeria eta askotariko indarkeriak laguti diren testuinguru bete berean utzi gara beste urte ere martxoaren zortzira. Eta urtero bezala, Euskal Herriko mugimendu feministako bideok arrazoiak soberan ditu kalera ateratzeko. Gure herri eta urteetan ere lurreratu nahi dira indarkeria horiek guztiak. Lehenik eta behin gogora ekarri nahi dugu duela astebetek sarritu denen gizon batek erailitako emakumea, Tatiana. Eta larri zaritutako beste emakumeatik ere ahalik eta azkarren osatzeko indarra bidaltzen diogu. Ez zaituztegu bakarrik utziko. Era berean, elkartasun eta babes bezartea dagoena bidali nahi diegu munduko hamaika txokotan erresistentzia eta borroka gainuntan feministei. Palestina, Venezuela, Sahara, Kurdistan, zuekin gaude. Gora borroka internacionalizar. La desesperación y el miedo se están imponiendo, lo que podrá llevar a una tendencia a la inmovilización. Pero nosotros, hace tiempo que aprendimos que no somos más de la consecuencia de la estrategia que establece y heteropatriarcal, colonial y racista de la mujer. Y que no nos quedaremos en casa, algunas, como la estaría calladas y sin las múltiples opresiones que aterrizan de un modo u otro en cada cuerpo de cada persona. Pero en este tiempo en que aumentan las desigualdades, las oprimidas son aún más oprimidas y los poderosos más todavía. Y eso es lo que podemos ver en las realidades materiales. Quienes tienen acceso a la vivienda y quienes no. Quienes se dedican al trabajo sin valor y quienes no. Quienes realizan trabajo más precario, quien es dueño de varios derechos y quienes no. En definitiva, a quien golpea cada vez más el sistema capitalista y heteropatriarcal colonial y racial. Indarkeria matxistaren aurkako protokoloa, espazio segurua sortzeko aleginak, zaintza sistema publiko eta komunitario baten aldeko emakumeeko orokorra, tokian tokiko problematikoei aurre egiteko dinamikak, lantokietan, jai batzordeetan, kaleetan, eta urratsak egiten ari gara. Bai, eta oraindik asko dugu egiteko, eta batez ere asko dute egiteko instituzioek, patronalek, gizonek, sistema hau betiko dutenak. Hartu dagokizuen ardura. Honekin batera, egiturak sostengatzen dituztenek, feminismotik eraikitzen areagotzen diren diskurso eta proposamena bereganatzen dituztela salatu nahi dugu. Itxurakeria, utxerako, edo larriena, feminismoaren aitzakiarekin bestelako diskursoan zabaltzen dituzte, arrazakeria esaterako. Hori horrela, feminista zuri hori horrelako harturak hartzea eta diskurtso horiek salatzea eta moztea dagokion. Ez dago erdibiderik. Feminismotik langile klasearen alde borrokatzera. Baina martxoan baditugu borrokarako beste data ugari. Eta horietan denetan parte hartzeko deia egiten dugu. Arduraz eta indarrez. Lehena, martxoaren 17. Sindikatuen deituriko greba orokor. Feministo asko dugu esateko 2023ko greba feminista orokorrean ezarritako mugarri eta aldarrikatu. Ondoren, martxoaren 21. Arrazakeriaren kontrako eguna. Zuriok asko dugu egiteko oraindik dugu boteretik desplazatzeko eta arrazakeriak suposatzen duen indarkeriarekin mozteko. Hurrena, martxoaren 20 izango da. Etxeko eta zaintza langileen eguna. Zaintza lanak prekaritatearen, emakumearen eta arrazakeriaren sinonimo dira ere. Zaintza kate globalean dugun lekuaz jabetu eta horrekiko ardurak hartzeko unea da. Zaintza sistema publiko bat aldarrikatzearekin batera eta privatizazioarekin amaitzeko eskatzearekin batera. Eta azkenik, martxoaren 21. Transikufarritasunaren eguna. Transpertsonen eskubideen alde kaleak hartzeko eguna da.
Transgorputzak ere sistemak jopuntuan dituen gorputzak dira. Baina ez dira soilik gorputz zapalduak. Alternatiba dira, eta hori aldarrikatzera aterako gara. Askotariko mugimenduetatik gabiltza eragiten, baina gu argi dugu ez dugula feminismorik eta antiarrazismorik gabeko mundurik nahi, ez da mugimendurik ere. Horrexegatik diogu beste mundu bat feminismotik. Eta hori lortzeko antolakuntza eta borroka dira gure armarik indartsuenak. Emakume trans eta goierak kaleak hartzeko prest gaude. Eraiki ditzagun aliantzak nork bere lekutik. Eraiki ditzagun sare sendoak. Askotariko zapalkuntzen bitartez sostengatzen den sistema honi erantzun diezaiogun askotariko gorputz eta borroketatik. Antolatzen jarraituko dugu. Herri eta auzo. Asambladetan, lantokietan, ikastetxetan, gaztetxetan, kaleetan, aurrean izango gaituzue. Gora